baserri batean, aberez denetan zegoen. Eta, bizizien, denetatik zeuden baserriak. Txerria, untxia, oloak. Baina bat zeon, animali talde oso berezi bat. Akizte zein, behin talde berezi bat. Beina, baserriartako beina, zirkotik ateratakoak ematen zuen. Batek, bere bizitete gainen, txiri bueltak egiten zituen. Beste behin bate berri, bata beste gainen jarri, eta baserri guztetik entzean, paseatzen ibiltzen zien. Eta beste batek, pina eginda, jarrita bizikletan gainen ibiltzen zano. Ibiltzen dugu, bazan ere, behin talde hartan, margolari trene bat ere. Baina, denak ez zien bereziak. Bazan talde hartan, behin bat, ezer berezirik ez zuen egiten. Da hori, Mari izan. Da Mari, azken aldi hartan, triste zebilen. Baina Mari zituen oloak oso lagun handia. Eta egunen batek, Mari gazbetu zien oloak. Mari, zugurtatzen azken aldi hartan, nahiko triste ikusten zaitugu. Azken aldi honetan triste sentitzen. Ez dakit beste bide bezala experimentatzen zituen. Ez dakit beste bide bezala bizikletan ibiltzen. Ez da margotzen. Behiadun bat bakarrik naiz. Oloak, Mari horrelan triste ikustean, esan zuten, bazeo zer egin dako dugu, eta gau hartan, olotegian jarri ziren denako. Da zer egin dugu, ez dakit baina zer egin dako dugu, Mari, gure lagunate zire zeo zer, eta gau guzti horren egin ziren, egin ziren, plan bat bururatu arte. Eta horreko goizian, kriston istilua baserrian. Arrautz bat jarri dek! Arrautz bat! Benetan arrautz bat! Ez beste behinik hauek inoiz. Horein behi berezia naizela. Antxe hurbildu ziren baserriko animali guztia. Oloa, beia, dena beiakoa, oso arraroa da. Behi bat arrautz bat jartzen, eta oloa, eta istiluarekin txerriak eta denak hurbildu ziren, antxe azaldu zan ere baserritarra. Ai, ama, Jesus, Mari eta Jose, Mari, nire behiarruntenak arrautz bat jarri du. Euskal Herriko baserritan bakarrik gertatzen da. Ezin da ez dinun pasa. Ai, ama, Maritxu, eta horri! Antxe guztan baserrikoa etxegarra ere. Korrika bere gorrak atxertata. Zer gertatuko dezan ikustea. Ikusi zuen, nodik, ai, ama, Mari arrautz bat jarri dula. Korrika bere berriz egona jarri, baserrira telefonak ideizra. Egun karira. Egun berria ematea. Azkar asko zabaldu zan berri guztia, herritik entzea, mundu guztitik entzear ere. Ordu batzuetara, ordu batzu barru, antxe zeuden, munduko kazetari guztiak, etorri ziren herriko jendean ere, bertakoa, urrutikoa, nuen zer gertatzatezan pasatzea gabez. Behin batek arrautz bat jarri zuela, behin batek eta bere berniekin ikusi behar zuten. Eta, Mari zeon, ozik ez, behingoz protagonista zen, gure Mari. Mari oso pozik, oloa, oso pozik. Baina beia beste kontua. Beiak esaten zuten, orain arte, etatzen ziren dena guri begiratzea. Gu ginen hemen zirkoko, zango baginaren ezela, dena guri begira. Eta orain, guk egiten duguna, inorreri axorarik ez. Bakarrik Mariren arrautz hori. Eta hasi zira. Hemen, zeo zer raroa gertatzen ari. Noiz ikusi dezue zuen, behin bat arrautz bakartzen. Hau
oinoen gauza izango da. Arrautz hori zuk ez dezu jarri. Haze txorakiri, arrautzari jarri dut. Nik ere ez dakin nola jarri dudan, baina nik jarri dudala argi dago, eta zuek enbidita. Oinoak, hori nazuzean, esan zuen. Badakigu, haizu, probatzeko ere gana dago. Beira, Magik, bere gorputzeko berotasuna emateko dio arrautzari, eta txiktatxoren bat azaltzen bada, edo jaiotzen bada, bere arrautza dela frogatuko du. Bai, antxe jarri izan Magik, bere arrautza berotzen. Eguna joan, eguna etorri, Magik bere arrautza berotuta. Egun bat pasa, baina mekaniko bat afer. Baserriko guztiak urbiltzen ziren, zeo gertatu ote zen ikustera, baina arrautza berdin jarraitzen zuen. Baina Magik bere arrautza berotzen. Egun gehiago pasa ziren, eta arrautza berdin. Baina, horrela, egunen batean, derrepente, Oio bat jaio da! Ze polita dan, bez nik arrazoian eukan, eta zuek ez. Ai, ama! Denak harrituta! Oioa edo txita edo arrautzetik jaio da. Biak begiratu ziren maitasunez begietara, bihotzak ateratzen zitezkien horrela bi hori begietatik. Emotikun abezela xeba, hola xeba. Eta holako batian, txitatxoak bakizu ez esan ziren, Magiri esan ziren. Ai, bai polita zarela, ez era txita bat, egin dezu ni bezala. Behi bat zara, eta behitxo izena jarriko dizu. Eta handik aurrera, baserriko protagonista eta handienak, Betxo eta Mai izan ziren, eta biziki izan ziren oso pozik biodetu batek.